Kaixo, ongi etorri enpresarian telebistaren elkarrizketa saiora. Dakizuen bezala, Bai Euskarari elkartearen proiektua da enpresarean, eta proiektuaren helburua da euskaraz lan egin nahi duten enpresen eta profesionalen arteko harremana eta elkarlana sustatzea. Hilero, Bai Euskarari komunitateko entitate bat ekartzen dugu saio honetara, eta gaurkoan, Olgeta dendako itsaso pagoaga Zaloina dugu gurekin. Bai Euskarari ziurtagiria du Olgetak, eta zerbitzua euskaraz eskaintzen du. Kaixo itsaso, Kaixo, ongi etorri enpresarian telebistara. eskerrik asko. Bueno, hasteko, esaiguzu, zer da Olgeta eta zer eskaintzen duzue? Olgeta jolaserako baliabide eta zerbitzuak eskaintzen dituen proiektu bada, itxura baten jostailu denda bada, baina jostailu dendagatik haratagoko zerbitzuak eskaintzen ditu. Arrasateko dendan zein webgunean haur gazte zein helduentzako jolaserako baliabide desberdinak saltzen ditugu, eta horretaz gain jolaserako aholkularitza eta mailegutza zerbitzuak eskaintzen ditugu. Alde batetik norbanako zein elkartientzako formakuntza, tailer eta bestelako aholkularitza zerbitzuak eskaintzen dira, eta norbanakoentzako arrasateko dendan aholkularitza pertsonalizatuan zerbitzua eskaintzen dugu. Eta horretaz gain, arrasaten bertan, mai jolasen mailegutza zerbitzu bat eskaintzen dugu. Oso ondo laburtu duzu, ezta? Zer eskaintzen duzuen, esan duzu, ez? Jolasan inguruan egiten duzuela lan. Ze premiari erantzuten dio jolasak? Jolasak erantzutota pertsoniak berezko daukon behar batei, ez? Ume gazte zein helduk danok dauko jolasteko beharra, ez? Eta pixkat saiatzen garena dendan da, jolaserako behar hori, umeengan hain galduta ez dauen, eta eskerrak, ez? Hain galduta ez dauen behar hori, elikatzen horretarako baliabide eta aholkuak eskaintzen ditugu, ez? Azkenean danok behar dugu jolastu, ze jolastuz, astekotan gozatu egiten dugu, baina hortaz aparte ikasi egiten dugu. Eta, berezko daukon zen horrei erantzutia da gure biderra. Zuen sarei eta pixka bat jarraitu eskero, ez da, ikusten da, kanpuan eta naturarekin harremanetan jolasteari garrantzia ematen diozuela, ez? Zergatik da hain garrantzitsu hori? Gure ustez hori dalako naturalena, ez? Gaur egun uste dut, artifiziala dana da, bestelako kontestu edo testuinguru batzutan jolastia, ez? Eta pixka nahi duguna da, berezko jolas hori, ez? Naturala, pixkat basatia dan hori, ez? Inguruniakin harremana daukon jolas hori, berreskuratu eta pixkat hori elikatzea. Itzelezko estimuluak eskaintzen duzku inguruniak, ez? Soinu aldetik, usaina aldetik, zapore aldetik, sentsazio itzelak eskaintzen ditugu, eta nik uste dut beharrezkoa dugula. Bai umien kasuan, baina baita helduen kasuan, ez? Guretako itzelezko plazerra da, ez? Basotik buelta bat emun, txorixak entzun, belar umel hori usainu, eta pixkat jolasian olako testu inguru batzen jolasten baldin badugu, bestelako pertzepzio eta estimulo batu jasaten dugu, hiri batek ez duzkun eskaintzen. Bai, eta, horrez gain, naturarekiko harreman hori lantziaz gain, zuen dendan, estereotiporik gabeko jolasari ere garrantzia ematen diozu, ez? Jolas denda askotan aurkitzen ditugu neskendako eta mutilendako jolasak, baina, zuenian horrekin pixka bat nahi duzu, ez da? Horrekin moztu eta ez dakit zaila dan horri eustea. Horretan saiatzen gare, eta eraberean zaila da. Saiatzen gare, jolaserako aukeratzen ditugu baliabide horrek, ez? Irizpide konkretu batzun arabera aukeratzea, bata da materiala, beste bada material hori nun produzitutan, ahalik eta lokalena izate, eta beste bada genero aldetik, estereotipo horretatik ate egongo den material bat aukeratzea. Hortan saiatzen gare, ez da erreza, ekoizleek, indiokpe, horrelako materialak ekoizten dituztelako. Baina, saiatzen gara bilatzen bestelako ekoizle batzuk, ez? Postu egiten da bienak, genero bakoitzari egote jakon rol horreitatik, kanpoko eredu baten baitan eraikitzen da bien, baliabide edo jostailuak, ez? Adibidez, panpein batzuk baditugu, loti panpein batzuk, Irlandan ekoizten dienak, eta gainera, ume errealen
esan gainke eskalan egindakoak dienak, ez? Pixat, Barbie eredu horretatik alden duz. Eta horrez aparte, esuketan duzun moduan, denda bera antolatzerako orduan, koloreak eta alde batera izten ditugu, ez dago dena alde arroxa eta alde urdinik. Beste alde batetik, pandemiak, ez da, ez dakit ekarri da umeak etxean egon behar izana, bueno, gero, naiz eta igual etxean egote hori ez da noin hainbestekoa, ez? Baina badago, ez? Burbujetan egon behar umiak, ez dakit. Pandemiakin gertatu dian kontu haue guztiak, umen jolasak eta harremanetan aldatu diala esango zinukezuk? Behitu, jolasetan berden, hau da, aurrek egiten dituen jolas horretan, ez dut uste horren beste eragin dauenik, edo horren beste aldatuanik. Bai, segurazki jolas simbolikoan COVID tarteko egongo da, bai, presente egongo da, orduan hor aldaketa baten mungo zen. Baina bai usteot, eta nabarmena usteot dela, jolaserako talde edo harremantzeko modua, ez? Hau da, heldu ongan be, emuten dan kontua da, ez? Gero eta sare sozial txikiagoetan batzeko ohitura hartzen gabiz, eta umiengan be bai. Hortaz aparte be, bat okabiz egaten zutie, hori ezikutu, hori espartekatu, ez? Hori, ez dakit, aldaketa txiki batzuk, baina hor dauz presente. Ez dakiguna da, hemendik eta denbora batera, aldaketa txiki horiek, zer nolako eragina eukiko dauen. Aldiz adibidez, ikeragarrizko eragina somatu dugu pandemia honek helduen jolasetan euki dauen eragina. Gero eta heldu gehiagok, etxean horren beste denporan butun da dienez, jolasera gerturatu die. Eta bueno, hori posgarraixa da. Jolasera eta etxean egiteko jolas horietara, ez? Ez dakit, mai jolasak eta, ez? Zuenean esan duzu... Bereziki mai jolasetara gerturatu da jende heldua nagusia. Bai. Zuenean gainera mai jolasak esan dugu, bai Euskarari ziurtagiria daukazue, baina Euskararen inguruan egiten duzu lan berezia, ez? Bai sareetan eta, Euskaraz aritzen zarete, zerbitzu Euskaraz eskaintzen duzue, eta horrez gain, saiatzen zarete bai, mai jolas horien jarraibideak eta euskaratzen, ezta? Dendan eskaintzen ditugun mai jolas guztiek argibideak euskaratu egiten ditugu. Azken finean uste duelako, ez, pertsona batek, jolas ezagutzen ez daben pertsona batek, mai jolas irekitzerakoan, lehenengoko guz egiten dauena, instrukzioak edo argibideak irakorri. Horrek, euskaraz baldin badauko, segurazki, aukera gehiago dez, jolasien erabiliko dugun hizkuntza horretan eragiteko. Ez beti, baina aukera gehiago dau. Orduan, asmo horrekin egiten dugu itzulpen horrek. Horrez gain, divulgazio lanetan eraritzen zarete, ikastaroak enmuten, ez dizut ikastaro bat, hitzaldi bat emateko esango, baina zein puntu dira garrantzitsuenak, jolas bat aukeratzera goazenean, zein puntu esango zenuke garrantzitsuenak diana? Nere ustez, jakin behar dugu jolas hori jasoko dauen pertsonaren ezaugarriak, gustuak eta testu ingurua zein dan. Ez talako berdina ez, adibide bat emotiarren. 2 urteko ume bat, edo 12 urteko ume bat. Edo anai arrebak dituenak, edo anai arrebarik ez daukanak. Edo etxean jolasteko itxura daukienak, edo aste bururo, furgonetan jota fuego dabiltzenak. Gustuak, bebai, ez? Ume horrein zer gusteta jako, hori da importantien da, nire ustez orduan, hori aipatuko nituzke, aurraren, kasu honetan aurre edo jostailua jasoko dauen pertsona horren, ezaugarriak, gustuak eta testu inguru hartuko nituzkela kontutan. Euskarara bueltatuz pixka bat, zuk zein garrantzia ematen diozu euskaraz jolasteko aukerak edo izatea umeentzat? Nire kasuan hori da naturala, baina beste ume batzun kasuan ez da erabaki natural bat, ez? Euskaraz jolasteko aukera hori edo autu hori, ez? Hordan ikustot, aukerak eskaintzia oso garrantzitsua dela, bestelako kultura bat, bestelako hizkuntza batekin hartu eman hori ukidixet. Eta, bebai, askotan umien kasuan batez bez, euskara beti lotu izan da, arlo akademikoakin, ez? Eta segatik ez lotu, ez? Jolasa placer iturri baldin bada, hizkuntzia berabe, ondo pasatzeko erabiliko dugun tresna moduan elkar komuniketako, baina batez ondo pasetako. Barrebelik euskeraz.
Bai, barre, jolastu eta ondo pasa, ezta? Oso ondo. Orain itxaso, ez eguzu, ze nobedade daukazue dendan? Ez dakitzu udaberrirako aholkuren bat edo emango diguzu? Beitu momentu honetan, justo ontsi urtengo dien nobedade, ontsi gabiz jasotzen nobedadia, eta esku artean, ditugu argiarekin jolasteko elementu berriren bat, mai jolas berriren bat, eta ontsi zen gaz, martzoa inguruan hasten gara gu jasotzen gehiago. Eta hasiko gara poliki martzoan, kanpo espaziorako materialekin, naturan esperimentatzeko edo natura behatzeko lupa, mikroskopio eraman garriren bat, horrelako gauzatxoaren batzukin. Eta hortik, undiok ontsi, zain. Oso ondo itxaso. Mila esker, gaurkoan gurean izateagatik, bai, eta segi horrela xelanean. Berdin. Eta zuei, enpresarian telebista ikusten zareten guztioi, eskerrik asko hor jarraitzarren, enpresarian.eus webunen izango duzue elkarrizketa hau berriz ere ikusgai, eta baita orain arte egindako beste danak be. Datorren hilabetean beste elkarrizketa saio bat edukiko dugu. Hurrengora arte.